Soleoaren luzaketa aulkian edo hormaren kontra. Eskailera maila edo aulki baten aurrean zutik, luzatu beharreko oina igoko dugu, aurrealdea soilik bermatuta, eta orpoa kanpoan utzita. Orpoa jaisten saiatuko gara, hankaren atzealdean tentsioa nabaritu arte. Utzi egiteari, orkatiaren aurreko aldean, mina izanez gero. Eutsi 30 segundo, eta 2-3 aldiz errepikatuko dugu. Erosoago bazaude, horma erabiliz egin dezakezu. Oinaren aurrekaldea, hormaren kontra bermatu, eta gorputzaren pisua aurrera eramango dugu. Belauna tolestuz.